Kaixo! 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 Entzule maiteok, zer modu zaudete? Ongi etorriak hau podcastera, hezkidetza eta askatasuna uhinetan zabaltzeko podcasta. Hasi baino lehen eskerrak eman nahi dizkiogu Neomak taldeari, haien 21. mendeko abestia erabiltzea uzteagatik. Ikusi nahi gaituzte baina, aurkari izateko, ez igintuzten baina, ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino, ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino. Kaixo guztiei eta ongitorri hau podcastaren saio berri honetara. Gaurkoan, Aitana Redondo, Nekaria Ruiz, Ainara Ziriza, Aiora Gebelalde eta Naia Resano gaituzue. Askatasuna ikastetxeko batxiler lehenengo mailako ikasleak. Kaixo! Kaixo! Gaurkoan oso garrantzitsua iruditzen zaigun gai bat jorratuko dugu. Hala da Nekari, azken urteetan zehar geroz eta garrantzi gehiago eman zaion gai bat da, baina oraindik sakonago landu behar duguna. Hau sexu indarkeria da. Sexu indarkeriaz hitz egitean pentsatzen dugun lehenengo gauza bortxaketa batean da, baina gai hau asko zabalagoa da. Zuei hau entzutean zein hitz datorkizue burura, zer esango zenukete? Niri hori entzutean mehatxu hitza datorkit burura. Niri liskarrak eta golpeak etortzen zaizkit burura. Nik berriz Lamanadaren kasua gogoratzen dut. Niri Nagore Lafageren kasua etortzen zait burura. Kasu honi oihartzun handia eman zitzaion eta mobilizazio handia sortu zen. Bai, garai hartan jaio ez ginen arren, kasu honi buruz beti asko hitz egin digute, eta guk argi daukagu garai hartan helduagoak izan bagina manifestazioetara joango ginatekeela. Lehen esan bezala, sexu indarkeria esparru ezberdinetan ematen da. Eta nik aurreko egunean Berria egunkarian kirol munduan dagoen egoeraren inguruko albiste bat irakurri nuen, indarkeria sexista eliteko kirolean. Bai, nik albiste hori ere irakurri nuen. Albisteak eliteko kirolean gertatzen diren indarkeria kasuei buruz hitz egiten zuen, eta nola kasu horiek guztiak azkenean estaltzen diren. Nik ere irakurri nuen. Lance Stephenson adingabeko neska bat bortxatu zuen, baina bere abogatuek egoera manilatu zutenez ezen epaiketarik egon. Kasu hau gertatzen ari denaren beste adibide bat baino ez da. Honekin erlazionatuta, ezagutzen duzue kuentalo mugimendua? Nik ez dut inoiz ezer entzun mugimendu horretaz. Zertaz doa? Kristina Fallarasek Twitterren hasitako mugimendu bat da. Bertan, mundu osoko edozein pertsonaren emakumena oro har indarkeriari buruzko testigantzak jasotzen ditu, hau isalatzeko eta ezkutuan ez geratzeko. Proiektuak ere web orrialde dauka, eta bertan idatzetako testigantzak aztertu eta jasatako indarkeria moten estadistikak agertzen dira. Dioenez, testigantzen 10tik 1 hilketak dira, 10tik 3 sexu agresioak, 3tik 1 jazarpena eta bar. Nik testigantza dezente irakurri ditut, eta batzuk oso bortitzak dira. Lehenengoa Kolonbiako 22 urteko neska bati gertatutakoa da. Bere lankide ohiak bere gorputza erregaiz bete eta auto batean bizirik erre zuen. Bere gorputzaren 160 erre zitzaion eta 10 ebakuntza behar izan zituen. Nik beste testigantza bat irakurri nuen, eta esaten zuen Kandela izeneko 11 urteko neska bat kalera atera zela bere lagun baten bila. Baitu egin zuten, aurpegia desitxuratu zioten, eta 9 egun geroago poltsa batean barruan aurkitu zuten hilda. Izugarrizko amorrua ematen dit gaur egun oraindik horrelako gauzak gertatzea. Egun batean kuentalo mugimendua begiratzen eta testigantzak irakurtzen ari nintzela, han egon behar ez ziren komentarioak aurkitu nituen. Horietako batek esaten zuen ezekiela nola sinistu ahal genituen jendeak kontatzen zituen testigantzak. Orain hau aupatzen duzula, badago mugimendu bat sarean zehar feminismoaren aurka. Mugimendu honetan parte hartzen duten gehienak gizonak dira, eta beraien ustez emakumeak salatzen dutena, edo kuentalo proiektuan bezalako mugimenduetan kontatzen diren testigantza guztiak gezurrak dira. Horregatik, desinformazioa eta gezurrak erabiltzen dituzte partaide gehiago erakartzeko. Nik duela gutxi honen inguruko artikulu bat irakurri nuen. Izenburua aurrea hartzeko entzun da, Berria egunkarian irakurri nuen. Albiste honetan manosfera zer den azaltzen da, batez ere nola lortzen duten pertsonak beraien alde jartzea. Mugimendu honetan parte hartzen duten gizonek urteetan zehar eskubideak galdu dituztela pentsatzen dute, eta honen ondorioz diskurtso matxistak ematen dituzte gezurrak txertatuz, eta hauek sare sozialetan zabaltzen dituzte.
Hau nire ikuspegitik informazio faltagatik gertatzen da, eta zenbat gazteongan eragin handia izan dezake. Azken finean, gazteok manipulatzeko oso talde erraza garelako eta ideia ezberdinak errazago sartu aldizkigute buruan. Eta internetaren edapenarekin are gehiago. Hau litzateke gertatuko horrelako gaiak hobetu jorratuko balira ikastetxetan. Egia da, gero eta gehiago lantzen den gai bat dela, baina argi dago ez dela behar adina lantzen. Bai, guztiz ados nago horrekin. Normalean, biegunetan bakarrik lantzen da gai hau, martxoaren 8 eta azaroaren 25. Lehenengoa emakumearen eguna dela eta bigarrena genero indarkeriaren aurkakoa. Egun hauetan hainbat ekintza egiten dira. Adibidez, lehen hezkuntzan nengoenean, bideo bat grabatu genuen, pankarta handiekin, mezu feministekin eta bar. Baina egun hauek igarota, gaia ez da berriro ukitzen. Lehenengo urtean, Nagore Lafageren dokumentala ikusi genuen klasean, eta ondoren, bera Maitorrezen institutora hitzaldi moduko bat ematera. Hitzaldi honetan, amak esan zigun edo zein gauza galdetzea, eta guk galderak egiten aritu ginen. Bai, egun hartaz oso ongi gogoratzen naiz, oso unkituta atera ginen hitzalditik. Oso gogorra iruditu zitzaidan Nagoreri egindakoa, eta bere familiak pasa zuen guztia. Kasu hau 2008ko San Ferminetan gertatu zen, uztailaren 7. Nagore eta Jose Diego Illanes ezagutu ziren eta azken honen gurasoen etxera joan ziren elkarrekin. Bertan, Nagore Lafagek Illanesekin sexu harremanak izateari uko egin ondoren, Illanesek neska gaztea kolpatu, ito eta erail egin zuen. Hiltzaileak gorpuari atzamar bat kendu ondoren, gorpua Erroibari barreko paraje batean ezkutatu zuen. Nik ere egun hartaz oso ongi oroitzen naiz. Gai horrela lantzea oso ongi egon zen, baina batzuetan badirudi soilik martxoaren 8 eta azaroaren 25 landu daitekela. Baina hori ez da horrela, eta gai hau egunero landu beharko litzatekeen gai bat dela uste dugu. Halere, ikusentzuneko arloan geroz eta gehiago lantzen ari den gai bat da. Bai, nik duela gutxi La Manadaren dokumentala ikusi nuen Netflixen. Dokumental hau hemen Iruñean gertatutako kasu bati buruzkoa da, oihartzun handia izan zuena. 2016ko San Ferminetan Sevillatik etorritako 5 gizonek La Manada izeneko WhatsApp talde bat zuten, eta hemen emakumeak bortxatzeko gogoa zutela idazten zuten. Azkenean, uztailaren 7 neska bat etxeko atari batean bortxatu zuten, 5 artean eta hori grabatu zuten. Kasu honengatik manifestazio asko egin ziren eta oso famatua egin zen esaldi bat sortu zen. Ez da abusua, bortxaketa baizik. Oso harrigarria da horrelako kasuak hain gertu gertatzea, eta honekin konturatzen gara hau leku guztietan eta egunero gertatzen den zerbait dela. Bai, nik ere duela gutxi Netflixen Ni una más deituriko telesaila ikusi nuen. Telesail honek nerabez berdinen bizitzaren inguruan hitz egiten du, eta hauek jasan behar izan dituzten sexu indarkeria guztiaren inguruan. Gainera, beraien ikastetxean bortxatzaile bat dagoela salatu du haietako bat, eta kasua nola ikertzen duten azaltzen da. Niri ironikoa iruditzen zaidana da horrelako telesail baten grabaketa zuzentzea eta zuzio bortxatzaile bat izatea. Hau esaten dut Eduard Cortesen kasua delako, Ni una más telesailaren zuzendariarena. Hau estreinatu eta hilabete batzuk geroago Silvia Graf izeneko emakume batek bere sare sozialen bidez gizon honen kontrako lehenengo salaketa jarri zuen, eta bere atzetik beste hainbat emakumek. Are egunkarian honen inguruko lehenengo albistetako bat idatzi zen, eta bertan Silviaren bideo bat agertzen zen egoera azalduz. Horra adierazten zuen berak emakume guztien bozgoragailu moduan lan egiten duela, eta 53 emakume direla osotara, eta askoz gehiago daudela ezkutuan. Asko pozten nau Silvia Grabek horrelako ausartia izatea. Azken finean ez da erraza horrelako egoera bat salatzea. Gainera, Eduard pertsona garrantzitsua da eta askotan horrek egoera zailtzen du. Egoera oso mediatikoa bilakatzen da eta prozesua oso motela da eta. Arrazoi osoa duzu. Honetaz gain, pertsona gehienek pentsatzen dute epaiketetan parte hartzeko laguntzak ematen dituztela edo gobernuak abokatu ematen dizula, baina hau lortzeko oso parametro zehatzetan sartu behar zara. Horregatik, hau salatu nahi dugu eta justizia auzitegien funtzionamendua aldatu behar dela aldarrikatu nahi dugu. Honekin batera, edozein indarkeri mota jasan duen pertsonei gonbidatzen zaituztegu zuen kasuak salatzera. Modu ezberdinak daude hau egiteko. Lagun bati, zure familiako kide bati edo konfidantzako bati kontatu aldiozu ala kuentalo mugimendu bat bezalakoan salatu. Guztiek balio dute, baina beharrezkoa da kasu hauek salatzea ezkutuan eta isilpean ez geratzeko. Ez geratu isilik. Hau izan da guztia eta hurrengora arte.
Agur!